eta etorriak beste un batez hemen gaude ur eta lur saioarekin, gaurkoan lehenbiziko atalean gasolio banaketaren inguruan solastuko gara, eta horretarako Bizente Arrozenarekin egonen gara, bera badakizue mendaur pentsutako nagusia dugula eta pentsu banaketaz gain, ba, orain hasi berri da gasolioa etxetara eta baserrietara ere banatzen, berak azalduko dugu no antolatzen den da ze asmo dituen, ondotikan Bizentekin egonda, Doneste bera hurbilduko gara eta Donesteben sarreran honen gara badakizue bertan azienden botika aurkitzen dena, Juan Ramon Ostiz albaiteruaren zentroa eta Ana Gartxitorenarekin Zakurren errabiaren inguruan solastuko gara, berak azalduko izkigu eritasun honen inguruan zenbait gauza interesgarri eta azkenik saioari amaiera amateko Elizondon, Nafarroko gobernuak duen ekazaritza eta beltzantzako bulegoan, bai osu sarobek albaiteruak, albaiteru ofizialak, bazenbait bait gaien inguruan solastuko zegoen. Saioaren hasieran esan bezala, gaurkoan lehenbiziko atalean gasoleoaren inguruan solastuko gara eta badakizue gaur egunean gasoleo unitz erretzen da eta erretzeko gure depositoak bete behar ditugu eta horren inguruan solasteko gurekin Bizente Arozena dugu, zuentzat askorentzat aurpegi ezaguna, bera bai du gure Donezte kokatzen den mendaur pentsutako nagusia eta pentsuekin eta ongarriekin eta bar jarraitzen du bere donestebeko biltegian Baina, bueno, e, Bizente, hasi zara pixko bat beste esparro bat ireki duzu, ez? Beste zerbitzu bat, ez? Bai, hori da. Beste, beste zerbitzu bat da, pues da gasoia, ez? Etxera gasoia at, be, kalefazionerako, traktorin dako, e, baita de, depositu bat dire e, kotxik taba, juztenak, eta bat eta zerbitzu hori e, piskot dugu onditu, ez? Bai, piskot, dai. Hemen zonan, bastan, bastan bidasoa eta maldarrekan, bai. Bai, e, zuk azkenean esperientzia handia duzu ba, nekazaritza belzantza sektorean, eta zuek ere mendaur pentsutan doneste ben, ba, zerbitzua eskaintzen duzue, etxiera emateko zerbitzua, orduan. Zuk hori esaten zenuen, ez? Azkenean zu baserrietan etxietan ibiltzen zara asko, eta beraiek leku gehienetan gaur egunean e, erabiltzen da, ez? Bai, orain di bada, oraindik di, hombre, badire beste, beste gauzak ere, ez? Eh? So, eurra eta gauzako gasoia goaini bada eta depositure bada bastante, eta, bueno, da, gu, beste servizio bat, eh? Azkenean hori da, ez? Azkenean, e, bueno, bezeroak ba eskartzen du, ez? E, persona, konfientzazko bat baldima bada, ezaguna, pentsu bekartzen dizu etxera, ongarriak, behar den guzti, eta aparte, gasolio ekartzeko ba aukera badu, ba, bueno, hobe, danak persona berarekin egin, edo persona ezagunarekin, eta hortarako gomenduzu, ez? Gure gibelkaldian dugu, bueno, Ibarburu izenarekin kamio eh, kamioi txiki bat, eta kamioi dotorea, eta ja, bueno, eskua, eskua ja sartu diozu ah, eta ba. guztu ere biltzen zara. Bai, bai, hala da, bai, hausen da kamiona eta unekin ebiko gara banatzen, eh? Bai, bai. <hazurra> e, ikusten dugu gibelkaldean telefono bat ez, telefono mugikor bat, Ez dakite jendeak edozin eskaera gasole nahi, nahi baldi modu, ba, normalen bezala, pedido pedidoin bardu, eskatu bardu, ez? Bai. Behidua, ba, te, telefonu zemaki da 6 bat 0, bi bost, zortzi bos, bos. Eta bestela menarpen sokoa, behetzi lau zortzi, lau bost, bat zortzi, lau bos. Hori da, orduan jendeak e, telefonoz eskaera egiten du, eta badakigu gasolioaren prezioa, ba, esaten dugu egunero aldatzen joaten dela, ez? Merkatuaren arabera, Hori. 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 eta bueno, pixka bat e, jendeak deitzen dulekan Lehen bizuko gauza galdetuko du eta ze prezioetan da orain bai. magutxo ere badak ze no. prezioetan kobratuko denez? Bai, bai, maz o menos, pues, egunako prezioa, bueno, asterako prezio maso menos, e, eh, ya, egin da, ez? O, egin da, da, pues, gazoia eguntik egunara bariatzen dula honetan prezioa, ez? Eh? Eta, bueno, diferente da, pinzote pixko de da, o, bueno, bai. uixen da, bai. bai. Eh, gero, ez dakite, depositoa zenbatuko du kamionek, Gune bai deposito normali, ma, bos mila litrokin ibiltzen gara, ibiko e, gara, baina, eta bueno, bitik ibiltzen aldut, gazoia A, B, biaje berian, eh? Bai. Bai. xarra da, xarra da, ongi prestatu dago, eh? Bai. bai. Eta jendeak e, depositoak deposituak ere gero denetarik izaten, da ez Batzu dituzte deposituak, ba, igual boste un litrokoak, beste batzu milakoak, eta bueno, eskatzen den hori, ba, eraman, ez, azkenean? Bai, eskatzen hori da. E, o, berron litro, ba, ez da, minimurik ez da, osak, eh? Bai, bizko da zona zona hontan, eh, kantitate txikia santere, pues beti ruta bat izango da eta ruta hortan pues saiatuko gara eh egiten pues alito bekina, zerbitzu alito bekina eh? Bai. E, pentsukin daiten duzun bezala, bastean banatzen dituzu egunak ruta desberdinak egiteko, ba, tarte bat utzi borguzu gasoleari, ez? Beste unen batean ba, gasoleko repartoak egiteko, ez? Da, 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 da. dena, denti pixkot, ez dakit, e, eh, guainik, aurtengo neguen nola, nola emiko ginen, no, nik uste, Bueno, saiatzko da alik eta servizio bila nahi matia, eh? Lea, nola den gauz bat berria, pues, pues ez dakit guen egizakto es nola, nola ebitko ginen. No? Bueno, intentzio dugu, pues, mejoratzen joa tia, ez? Eh? guzitan, pues, beti izatzen da zaigua, ez? Zaiua, ez? So, bueno, nik uste, esperientzi bat dugu eta jendi izautzen dugu eta, ba, uste, konfiantza pizkot ere badugula ya, badugu ja 20 urte pinsu tant almazenekin eta bueno ja izautzen da istin arrantzun bezala ja gara eta bueno a ber animatzen den eh bai. E, gero ere, ezakite, orain negu tortzen delikan, esaten aldugu zuen denboraldi altua edo temporada altu hori, guan izanen dela neguan, ez? Azkenean, e, sumatzen dena da, etxetan, obaserrietan, ja, yeah. obraina dutenak eta gasoliokin kalefazioa bat ipat bai. dutenak, bor, bai sumatuko zuen eskeragego negu partean izango dela, ez? Bai, hori da, pixkot, konzintzen duna, pintsua, e, pinsurre ala da, eh? Negu partean geina muitzen da, eta gasoiare, bai, gero, gotzakin eta e, bueno, uste guztien kontsumitzen da, ez, eh? berua okay. eta historio, bueno, alere galefazin nuko eta gehiago da neguan, negualdian, bai, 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 bai hola da. E, makinaria dutenak ere, traktore ondileak eta, bueno, ta, traktore izan egun diak, bazkenean, ezin zera traktore bueltak ebili, joan betetzera, okay. ba oso erosoa da, etxean deposito bat izan, eta hortik, e, bueno, betetzen jote ez. Ba, hori da, eh? eta ere, bueno, negune lana, lana, ba, udan, udan lana du, eta historik bat ez, o, oh. Bueno, ta depositu gehiena badugu bat, bat uste depositu eh gehiena homologatu bada jendi ez du homologatua, pues hortan ere mamardu servizioa, pues jendiri eh, pues, eh, ze pues se se paratu o permisu hartako, pues beti akonsegatzen ba, bizkot, eh? Badire hor badire aldaketak ere asuntu hortan eta Pues nahi dunak informazio nire, pues, bat, batzen du kontaktun, badugu jendia, hortako prestatu dena, Eta, bueno, servizio bat emamardu gasoian gazoian buruz, eh? Bai. Nahi dunak egozine galdetu, pues, deposito bau, legal da, o ez, o homologatu da, o... Pues, pues, ere bada consejua, eh? Vai. Eta berri erosin edu ere, ez? Nahi no. baldin modu batek depositu berri bat Pero, jarri, ba, bueno, y... ze aukera dire, ze prezioak? Bai, hori dire, bada, akela, badugu enpresa bat horrekin, horrekin ari dena, eta... Eta, nik uste, pues, ongi dela, jakitxia jendiek, E, eo sin tortzema da eo sin <laughs> pues jakiteko, bai. pues ze paperak bihartzun eta ze dokumentu pues bihardun reglan eta gauz interesanti da hori eh bai aipatu e, zure gasolioa a normalean e, autoekta erabiltzen duten gasolio ere aukera izaten da ordun norberak etxean depositu bat izan eta ura bete eta bueno ustutzen joan poliki poliki handiken kotxera bai hori ere ba, bai. posible da bai bai dudi gabe bai ez bai bai, bai, bai legari barrenin dago. Bai. Eh? beti, depositu malima dago pues, eh, homologatua, bai. bai. Oso, behitzen dute guain hori homologatu gotia. Orida bere permisukin, bere zertifikazionekin, eta hori, hori da guaina behitzen dutena, bai. E, Tenore politan hasi zaret ez, e, bueno, orain ja urrian ongi sartua gaude, eta bueno, instanten hasiko zezkigu oize hau pasatuta ja gotzak, eta ordurako bazuek zerbitzu mateko prestia. Bai, gu ja, nik uste ja, beste, eh, eldun estian ja, ziko ginela zerbitzen, eta, bueno, ja, gogukin ja, pediduk hartzeko eta pixkot, eta, bueno, solasteko jendikin, egi eh, jendik, eh, solastu nintzenakin oso, bueno, animatzen ari da, bai? Zerbitzu bai. eta, bueno, kustente, pues, badela beste bat, eh, beste bat eh, zonan, eta, bueno, saiatuko gara, alik tobekin egiten, eta alik kontena utzitzen jendiri, eh? Bai. Bo, ongi, ba, Bizente Arozena sorteriko berena zuri ere, bueno, hasi e, behar duzun beste proiektu honetan, eta bueno, garrantzitsuena da, ba, bai baserritarreri eta bai jendeari ba zerbitzu bat ematea, zerbitzuri eskaintzea, eta jendeak aski gustura hartuko du. Ba, eskerrik asko ta sorteon. Vale, berdin ta zuri, eh, eskerrik asko, eh, vale. Horengo honetan Don Estebera etorri gara eta badakizue Don Esteben sarreran eskubitera azienden botika aurkitzen dela, Juan Ramon Ostiz albaiteruaren zentrua, eta beti ere bertara hurbiltzen garelikan, Juan Ramonek gai interesgarri bat prestatzen du, eta anagartxitorenaren laguntzarekin, bagaia gaia pixka bat azaltzen diguzu, eta gaurko ere, ia esan gai oso interesgarria, zakurren rabia du, errabia esaten den, ez? Azkenean, e, bueno, jendeak badaki zakurrak zaindu bar direla, eta zakurretan arrisku badela, e, rabia eritasunarekin, ez? Ez dakit konkretu gizar den rabia eritasuna. Bueno, rabia da, virus bada, beretaz, eta gero e, horreka atakatzen du sistema zentralai, eh? sistema zentralai e, sistema nerviosa zentralai atakatzen du, bai. Eta gero gainera, jakin behar dau, zonosiz dela, erra nahi du, ba, zakur batek atxikitzen badatzu, e, ba, kutsatzen aldela jendeari, bai, bai. Morun, e, normalean, e, zakur batek e, rabia dulikan, ezakit nola manifestatzen den, nola agertzen da eritasun hori zakur batengan. Bai, hoi da ez, nola sumetzen dugun, zer ikusten dugun, ba, izeten dire, be, bi mota desberdina, ez, e, errabia furiosoa deitzen duguna, eta bertze bat dela mutxue edo mutxue deitzen duguna. Orden, furiosoa da, ba, pelikula guzitan agertzen dena zakur bet, ez, e, ikusten dugun, nola errabiosoa dagoena, ez. Oiek egoten dire zakurre, ba, arrasurdurik, e, gero begiek ikusten baduzu dauzke arras pupilak arras diletatuek, e, gero gauz guziek nahi ditu e, atxikitu, eta hola, ez? Ikusten dituenak eta ez daudenak, ere, pupilak diletatuek egoterakoan ez du sobera ongi ikusten, eta orduen beti nahi du zerbait atxikituta hola, ez? Ta hori gaten, mantxo mantxo zakurroi eh azten da pues ez? Dardarakin eta hola, muskula gaten da goiti bera dena hartuz eta gero azten da paralisis bat e, azpetik goiti. Eta gero berzia e, pa, errabia mutxu edena, hoi berriz pixket e, da. Hau zakurra egoten da tranquiltxeago bezala. Et, bueno, antzineko egoten da beti, ba, aurik eta saingetzen taulat. Et, hau berrez, e, egoten da. Eta tranquiltxago bezala beti, pos, nahi du altxatu, ba, izitue, beldurtue, begiek ernek irikitzen ditu, baino pupilak ez ditu irukitzen hain dilatatuak, bertze bezala. Ta mantxo-mantxo, hau ere, gaten da, paralisis bezala hartuz, eta gero, e, glandula salibarrak ere hartzen du, zakurrorei, eta egoten dire, em, karo, e, sistema zentrala atakatzen baitu, baitere, ba, muskulak ez du ongi menperatzen horrek ez? Eta egoten dire, ba, txuakin, hor, e, dariola, ez? Arraka botatzen dute, zeren ta e, e, matela zurre, ez dute ongi ez, kasiten al, ez dute egiten al, bihar den bezala, eta orden ez dute ez jaten, ez dute jaten al, ez eraten al, eta orden mantxo-mantxo gaten dire, ba, pues hoy muscula que desconvulsiona eta hoy batez ere ba pues hoy sistema zentralak atakatzen du gorputze hor dena eta batez ere ba hoy dire kasuetan gehienetan ba bihotzak eta birike estiolako ongi ongi funtzionatzen bai kasu hoietan bai batez ere Bai. E, alde bat ete, bueno, pena da, ba, zakur bat eritasun horrekin hiltzea, baina beste arriskoa zuk aipatu zuena, hori, no? bazkenean pertsona persona bateri hau ezkero, ba, kutsatzen aldula, ez gizakiok, errabia eritasuna, arriskoa bakarka du pixka bat e, lurrean, zakurrengan, edo bada beste moduren bat ere, bueno, errabi hori kutsatzeko. Ez, normalean beti da kasunten zakurren gaina ibai gara sola zean, da atxikitu duelako, edo batez ere atxikitu, baino txu horrek, eh, e, maten du birusa hori, eta gero gaten da, goiti-goiti, entzefalora iristen da, ja, kokatzen da hor sistema zentral nerviosoa, eta gero gaten da, e, gorputze osora igortzen du, ez, nervio guziek eta hola, eta orden, konvulsionaia, e, paralisis, hoi tortzen da mantxo-mantxo ez, eta minakin eta olako, olako gauzak, bai. Baina no, ez bakarri zakurrak ez, nahi dut esan, e, bueno, badire beste espezie batzuk, ikutsatza bai, bai, dutenak ez? Bai, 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 hoi gu, aigara ah, gorkoan, e, zakurrena, baina bai, hor e, rabie, e, badire bi motakoak, e, erten dena terrestre, eta hoiek dira adibidez, ba, pues, katxuek, zakurrek, e, zaldien kasuen ere ikusi zein de, otxoak, aseriek, eta egaka direnak adibidez, ba, kasu, e, izan dire kasu batzuk ere, xagusarrakin, bai, gainera xagusarrak ere espezie, desberdine badire, bai e, odola jaten dutena, arage jaten dutena, edo furtu jaten dutena, orduen, gainera ok bizi dire kolonietan eta hola ez, eta hoiek ere kutsatzen aldute errabie, bai. Hei. Bai. Errabi garrantzitsua dugu, hmm. hemen kontrolatu duguna, baina mundun baian egia esan, ba, hilketa unitze edo persona asko hiltzen dire errabiaren ondorioz, ez? Bai, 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 gaur egun oniken, bera, e, galden urtean, e, hil ziren, ba, uste dut, leitu dutela hor nun baitean, iruro goi personatik goiti hiltzen dire urtero errabekin batez ere, e, aurretan eta hola. Erten daiteke Antartidan adibidez, ba, ez da gola, ez? Baino, Asian eta Afrikan bain nahiko sartu edagola, badago, eta gero Europan eta Amerikan e, gutxi xago, ez? Bueno, gutxi ez nahiko erradikatu bezala kusten da, ez? Zeren, ba, zakurrek eta ba, kontrolatu daude, be, xertatzean dire, eta hola, baino, karo, Afrikan eta honiz, zona batez ere ruraletan eta hola, ba, iri ba, beti zainiko dire hobek isago, baino, ruraletan eta ez da ire iristen igual, behar den bezala kontrola hoiek, eta orduen, bai, badagola nahiko polikio hor sartue, bai, bai. E, hemen esaten aldugu, bueno, pixko bat, Eh, kontrolatu dagoela, ez munduan zehar eh, leku batzuetan kontrola oraindik ez duten bezala, ba adibez eh, hemen edo Espainia mailan ere kontrolatua den gaitza badu ez. Bai, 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 baina, bueno, Espainian ere, e, karo, e, a ber, e, e neko kontrolatu dago geien, toki gehienetan, ez? Baina, bai, adibidez, ba, igual, melian edo zeutan, bete agertzen dire kasu betzuk. Oniken, aurten bera, izan dire, ez, e, melian, kasu zakurrek e, errabiakin errabiakien, bai. Baina, bueno, Espainian nahiko erradikatu dago, eta fetxapatu zuten bera, ba, olako hilketak e, gutxiago daudelako, ba, mile bederatzerun, eta iruetan hau gaiten, mezortzitik edela, da, nahiko erradi, erten du, beti nahiko Karo, zakurrek eta bai xertatzen ditugu, baina, karo, basoan bizitiren animalioiek ez daude xertatu, eta beti arriskoi dago, ez? Baina, bueno, nahiko kontrolatu dago, bai, bai. Gainaz, gaur egunean, bai, jende asko ditu animaliak internetez edo kanpotikan ekartzen dituzte, eta, bueno pixu bat kontrolatu behar da, ez animali hori ekartzen dena txakur hori, ba, izatea e, bakuna guztiak, eta txertatu izatea, eta kontrol bat izatea ez. Bai, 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 gainera nahiko kontrolatu dago ni uste dut toki fronterizotan eta hola, bueno, pues, behar dire, pues, e, batzuk bat, behar dire, ba, gaur egun, gau, toki bat eti bertzera, ja, mugitzen da pilo bat, oporretan direla, eta gaur egun, zakurrak eta, ja, dire bertze, bertze bat familietartean ez eta gehi haun nitzetan gurekin gegonekin ematen dugu ez eta orden beti eskatzen dute adibidez Europan zehar e, biajatzen bat duzu edo gaten bazara ba, paper guziek adibidez bera, hemen erakutsik azut pasaporti adibidez eskatzen da Eh, bai, bai, bere argazkiekin, bueno, hoy está obligatoria de rigorrez, baina, bueno, gure kasuen, por ejemplo, gure xakurre badu, basafurtea, eta patu ginen argazkieta dena. Ta esi dute, ba, xerta, bakunek, txipa, identifikatu egotea, eta orduen, e, hemen bedere, nahiko kontrolatu edago, bai, aldi horti bai. Gero ere, komunitate edo arkidego bakoitzak ez, pixka bat, e, berak ez hartzen ditu arauak, zegit, e, igual izan da arau bat, estatu mailan, baina azkenean e, erkidego bakoitzak Nafarroren kasuan ba, neurri preventibo batzuk ezartzen dituzte, ez? Bai, bai, bai. Bueno, Espainia guztien badago, ez? Baina adibidez, e, hemen Nafarroan adibidez dago e, derrigorrez xertatu behar dire baina badire bertze komunitate batzuk, adibidez, ba Galizia, Katalunia, e, ez daudenak e, zuten zertaz e, xertatu behar nausiak ez baldin badu nahi baino, bueno, eta gero, adibidez asturiasen ere, gauztu bera pasatzen da, baino, han, animales de alto riesgo edo zakurrak direnako ez peligrosuak edo, oiek, bai xertatu behar, de, baino, badire, iruko monera de, oi, Euskadi, Katalunia eta Galizia, ez duzu zerta xertatu beharrik, bai, baino, nafarroan, bai, bai. Hori da, bueno, pixkoat kuriosoa da, ez, eh? adibidez, gure ondoan, emendikan, eh, kilometrotara, sartzen zara, Euskadin, eta ez da derrigorrezkoa, hemen bai, zekit azkenan zakurrak biltzen dira alde batetik bestera, ez bat, haman komunian erabakiak hartu berko ziren gehiago, ez? Hombre, ni pensatzen dut, olapatzekotan denetan toki, bere, toki biartzela, bai, e, oberen izin zen, denek xertatzea, bai, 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 bai. Baina, bueno, hola dago eta... Bai. Da. Baina, bueno, ni pensatzen dut, sakurroiek eta naforrara tortzen badere bizitzera eta hemen, naite naiez ez eskateko datzutela bai. Baile. Baile. Bueno. bueno, pero hemengo jendeak igual gaten baderi zire kanpora bara, pues claro, biartu zu paperak txiki eta orden segun nora gaten diren edo no, Gipuzkoakoak edo totzen badire unet eizire e, e izire edo e, eskatzen diote xakur horrei ba egotea xertatzea, eh? Hartatzen badute municipalak edo guardiek edo gelditu badute egun hartan desde el gobultatiko diretsera iziregan gabe. Bai. Bueno, baina gai, bueno, gai serio dugu, ez gai garrantzitsua, kontrolpean dago, beti badakigu gaitz bat, ez dela guztiz kontrolatua, baina momentuan hala dago, eta uh, jenderi refleksio batekin, ez, akurrakta dituztenari, ba, pixko bat betetzeko legediak esaten duen, ez? Eh? Errabiaren aurka txertu hori derrigorrezkoa da Nafarroan eta eman bar da eta guztion no hobe berrez, ez? Bai, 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 hemen bai. Gainera Nafarroan adibidez, bueno, errandatzen bezala hemen derrigorrez batu behar da, bi urtetatik patzen da, horrekin batera identifikatzen da sakurra eta hola, eta gero adibidez, eh, horrek eh, atxikitu baldin badu norbaitei edo, ba, eh, Batzen da, bueno, guk ertendugune, dugune kuarentenan, ez? Izeten da, ama bosalde, bi aste ama edo, zakurre egon kontrolatu eta behilatu elotu, eta ola, ikusteko baduen rabia edo ez dauken rabia, ez? Eta gero, zakurro rei, ezin daiteke tartiortan, ezin daiteke errabien kontrako xerta eman, eh? batez ere, ikusteko baduen edo errabia, eh? zakurrak, eh? bai. Bo, zongien, bueno, ikusten da e, gai garrantzitsua dela, zakur asko dire gaur egunean, bueno, etxe baserrietan, hirietan, eta zakur guzti hauek gizakiekin, ba, elkar bizitzean egoki bat egiteko, ba, behar den bezala izan behar dire txertu guztiak, eta, bueno, espero duguna da, ba, jendea konzintziatzea, legediak esaten duen hori betetzea, eta zuek hortarako zaudete hemen ere ez, e, ba, Ramon Ostitzen, albaiteru botika honetan, zentro honetan, ba ere txertuak ematen dituzue, ba errabiaren aurka eta behar diren txertu ezberdinak ere ez? Bai, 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 eta gainera, ba, beteak konsejatzen dugu, ez, dien batzeko eta gero igual gat etortzen bat dire, bai, posgan margara oporretera, posa, konsejatzeko dugu zer behar duten, edo patu behar badenen xertak, edo frantzire, edo inglaterra gaten badiren, diren, papera behar dituzten, eta zer egin, ez, bai, zeren engebertzen geroan eskatzen dute, edo aeropuertoera, edo avionez ere, e, behar toki batetik bertzera ere, puste paperak eta ze gauzek eta zen egurriek hartu behar diren, bai. Eta gainera, oi, jakin ez gain, rabian afera, serioa dela, ez, personak hiltzen aldirela, ez, zeren e, pensa, igual, e, oroitzen e, galden urtean, e, andre bat, emakume bat, e, gantzen oporretera, marruko eta han, zakurbetik betik, e, txiki bat, bueno, arramazka gehien bat, eta bueltatu zen, berriz madrilera, bere eta, eta han dik, e, ba, zi, osazpili betera edola, aziren sintoma hoiekin, ba, pues, pixkite mene, ola, pues, errede, zint, ola, erretzen bezala, buruko minekin, kalenturekin, pues, berriz ere darrakaga eta eta behin hasi ez gero zolako sintomakin, e, gehienetan ezin daiteke hau niz gauza egin persona horrekin, normalen hiltzen dire, eta zen zauri txiki bat, eta baina horrekin, ez bai dire xertatzen horri txiki batean egon izin zen, pues, ez zion sobera kasu izin nizien, zakorro izango esertatu, eta pensa, pues, pues androi emakumioi hil zen, Eta orduen, bai garrantzikoa dela xertatzea, eta ni uste dut, pixke kontzientzia baldin bat duzu, ez bakarren nafarroan, baldin bat zara ere, Euskadin bize bat zara, xertatu behar duzula sakurroi, Karo, gero, ez duzu obligaziona, bale, baina gero zerbait gertatzen bat zaizu, edo aurre batei, norbaitei atxikitzen badio, e, gertatzen den gero, tokioietan, karo. Arazua, Bai. Ba, horrela xe, ba, ikusi duzu e, zio garrantzitsua da eta zueri ba betiko moduan, bai Juan Ramoneri eta baita Zuriana, ba eskarrak eman, zalpen guzti hauek guri ta ikusentzule imategatik eta beste bat arte. Ongi segi. Naiz duzen arte. bukatzeko Elizondora etorri gara eta hemen gaude Nafarroko gobernuak Elizondon duen nekazaritza eta beltzantzako bulegoan eta gurekin Josu Sarobe albaiterua eta bueno Josu gaurkoan solastuko ara bat ipat, ba bueno azienden identifikazioaren inguruan ez azkenean e, personok gizakiok e, gure nortasuna dugun bezala eta dokumentu gehiago ba azienda ere gaur egunean identifikatu behar dizen ez Bai, bai, gure gurasoak hau ikusiko bat zuten, pues ezak izan zuten, baina orain azien da gehiena identifikatuta dago, eta uniz kasotan gainera modu elektroniko batian. Adibidez, akurrek ez dutzen txugu denak bautela txipa, baina baita ere e, zaldiek eta ardiek ere bai identifikazioa elektronika dute, pensatzu dute gutxira ere beia dako ere patuko zaiela, edo behin aukera hori manbar zaio, eta zerria momentu zez, baino aiztion arranduguna, bertzea zinda guzik elektronikamente gainera identifikatuta daude. E, zaldien kasuan edo ardien kasuan, ziste identifikatzeko sistema bera da edo? Bai, bai, azkenien sistema bera izaten da gutxi gora bera, zaldietan, zakurretan, eta hori izaten da mikrochip txiki bat, pues, arroza ale baten tamainokoa, gertatzen da zaldietan sartzen da lepuan, jeringila batean bitartez, eta arditan eramaten da belarritakoan edo bertzen aztripan. Eta pensatzen dut ere bai, behietan ere paratuko dela, hauntzetan ere bai ala izaten da, inkluso zerrietan, kasu batzutan ere bai, erabilizain da sistema hau bat ez ere jabugo talako historietan, hankan sartzen da trazabilitate bat garantizatzeko. Ez egite ardien kasuan e, belarrean eramatea edo tripan, eramatea zeren arabera egiten da? Pues así eran, así ziren tripan sartzen bolo ruminal bat bezala, e, e, legeak erraten du behatzi bate baino lasterra oparatu behar dela, eta horon sartzen zirenak, e, azinda sobera txikia zen, sartzen ziren tamaino ondako. Ordun probatu izan du dire, e, tamaina txiki guak. Gertatzena da, bol, bolo rominal detzen dugula, bolo hoiek txikiegik izaten direlikan, azkenen botatzeute berriz kanpora eta galtzen da informazio hori. Orduan, pues, badira asoziazione batzuk, baitu zena bol hori, tamaina ondigokoa, eta espetzionte denbora pixko gehiago sartzeko agotika. E, belarrien patzea, pues, bueno, komodoa da belarrietan ere bai, Belarrian eta inkluso galtzen da gutio, gertatzenena dena da baita ere, pues, edo problema, falsifikazioenak edo izaten aldira errexo belarrien tripan baino dike. Gordune, dozein da identifikatura behar da izan, eta, bueno, pistolatzen da, ez gaur egunan ez ekite, irakurketa bat egiteko zehazien da den nola, nola egiten dugu txip hori e, informazio guri helarazteko. Bai, bai, jendean hasten da, uste du txipa horre badura GPS eta horako gauzak ez ez. Txipa du gauz bat inerterte bezala, kotxe matrikula bezala, eta gero behar da makina bat hori leitzeko. Orduan bai, e, sartzen dire katxarroiek eta gero behar dugu makina bat, pues, e, lektore bat deitzen duguna, hori leitzeko. Pues, lehitzeko, hori urbiletikan izan behar da, gainera, ez nahazteko azienda bat abertzekin. Eta, bueno, eta azkenen elburu pues, honek maten du erreixa dela, baino lana ahonitze hartzen du gauz guzti hauek, gero inbartzaio segimento azienda hori nun dago, noiz batu zaion, dena nun ala den, eta dena da garantizatzeko, azkenin janaria baita, pues, jakiteko nun dagoen animalio, animalio hori denbora guzien, janaria denez, pues, kontrolatzeko ze tratamiento ematen zaion, edo zer itasunak izan ditu, norako guzak. Orduan e, txipori pistoleatu ezkero, ja, informazioa ja, badaki guazin ba, jaiotzetik ez esaten aldugu? Bueno, azkenin txiporrek badu zenbaki bat, Eta gero da gu hartzen dugun informazioa zenbaki horreri, gu hartzen aldugu arraza, seksua, e, ze espezie den, edo zen gauza, edo titularrak zein ediren, edo loge zera. Orduan txipa du zenbaki bat, zenbaki horreri lotzen zari informazio bat, eta hori da lotzen denan e, baserri, e, azindaren nauziari, Gero, e, hori pasatzen da e, eskuatetik bertzera, edo inkluso herrialde batetik bertzera, eta informazio hori pues, pastu behar da dena ordenadore zere bai. Bueno, horregatikan, ematen du, paratzea para bakargan dela, baino ez, ekartzen kartzen du lan hauniz, gibeletikan, trazabilidad hauniz, baino azkenin orokorrean bentaja hundi jare bai. Informazio guzti hori txiporrekin lotzea edo sartzea zeinen ardura hori zuen ardura izaten da edo? Bueno, pues, izaten da, diferente espezie batetik bertzera, dibertzera, normalin, bai, gu sartzen dugu informazio hori, ja, Europa maila nala izaten da, e, bakotxa sartzen du, sortzen den animalin, badu bere epiak, adibidez, zaldietan urte bateko epia izaten da, haretsetan eta beietan hogei eguneko epea, eta ardietan behatzi hilabeteko epea, gutxi gura bera. Eta gero, sartzen den tokien, horre sartzen du informazio neguzia, eta gero, giaren bitartez, Pasatzen dugu etxe batetik bertzera, Eta gero ja, adibidez, hemendik grabatzen aldu garatxe bat sortu dela, enbendi saltzen da, kantabriara, torrebra jau egara, itendagia eta giaren bitartez pasatzen dugu gero informazionea kantabriako ordenadorera. Kantabriatekan kan pasatzen alda Alemaniara, pues hori ere bai pasatu behar da, poliki poliki, baten da batetik bertzera informazio hori pasatzea. Eta ezakite, chip sistemak aldatu iren, e, chip hau iraupen bueno, normalean irauten du aixa azien da baino gehiago, edo tarteka arazuak ematen ditut aldatu behar da txip mota edo... Ez, txipa berez irauten du nahi duzun guzia, gertatzen aldena da, bueno, tarteka inaktibatu dela, erraten dute, bertze batzutan galdu izan dela, pues ez alditan zaila da galtzea, baino tarteka galdu da, eta arditan duekamente belarritako izatekin erraixo galtzen da. Horregatik, beietan e, behietan eta arditan beti esigitzen da, bi identifikazioen izatean bat elektronikoa, eta bertzea bizuala hartzen duguna. Behi eta momentuz elektronikoa dugu esigitzen, baina pensatzen dut hemen dugu txirera esigituko da. Horren, hola galtzen balin bada bat, beti badugu bertzea. Zaldien kasuan, ja lepoan duenez, pues, horrek ez du eskatzen bertze, gainea zalditan belarritakoa txarra izango zen. Horren, bueno, hori barren dago, baina berez, ez da inaktibatzen, da gauz bat inerte. Ondatzen alda gutxitan, batez ere galdu itzatzen alda eta segun zei batzuri kostatuko zaie, bueno, e, konzepturi, ez? E, dagoena bere behian, belarritakoan informazioa, behi horren informazio izate, eta guain berari komentatzea, sartu behar diotela behiari itxip bat, esan duten, nire behi etzazule ez? Ez, bueno, hoi jen, aspalditikan, jen, jendea ja sumintu du, azken nindu kodigo de barras, eta hor erosten txugulaik zapata batzuk edo zin janari edo zin historia, kusten dugu kodigo de barras, produktu guzitan, edo zin fabrikan ja erra, pieza bako txabadu bere kodigo de barras, Horren hau da gauza berazkenien, da janari puxka bat, erten zara kodigo de barras nun baiten sartzen duguna, eta kasuntan e, elektronikoan da errexena, azkenien elektronikotikan aberola lortzen den paper gehiok entzia, alere kostatzen ez egu paperak entzia, baina lortzen alden pues, informazio hori pasatzea albezain abudu, albezain fiablea bat eti bertzera, eta erten duguna pues, garantizatzeko pues, azindaren osasuna, gero janariaren baita ere salubridadea eta gauzu guzia guaika zergatik hasien da batzutan bai eta beste batzuetan ez zeren arabera bueno nork erabakitzen dut azerta zerbait hoiek Bueno, pues animali batzutan edo biez e, behorretan edo behietan kusten dugu ja animalia individuo bat bezala eta edo eta hori askotan kusten dire loteka, loteak bezala. Orduan, e, bi espezie hoetan zerretan hori askotan dire loteak eta loteka moitzen dire, bertze espezietan ja bezala moitzen dire, Eta ardietan, pues, hau nezien da, etzun pensatiko, bine olortu da, individuo bezala konsideratzen da ardiek, eta banaka banaka bakotxa bai bere, bere zenbakia. Ez zaket guen e, da partea zienda kanpo da, orain, bueno, tokatzen da negu parterako biltzea pixka bat, hor dunera, duzu pixka bat zuek e, begitzeko ez, aberri identifikatuak diren edo ez? Bueno, azteko baita izaten dira ispezioneak, eh, Europako ispezioneak eta historia subentzioa kobratzeko, eta horiek ere konprobatzen dute, deklaratu ikusten animaliek hor dauden edo ez. Eta horiek udan, udan edo negoen igual igualite dute. Nire komenio da, pues, orain aprobetsa, aprobetsatzean ego aldera, pues, jendea biltzen duela ikazien da, kuadra aldera, pues, errepaso bat matea, gu ateatzen jugu liburuak koordinadoretik, horiek aprobetsatzen dute errepasatzeko, behietan errexe ezaten da, zaldietan gutxi gora bera ere bai, batzutan lektorea falta da, bineo jende ezautzen du zaldia ez numeroen gatikan, bezik eta izenen gatikan horogesea, eta ardietan, pues, kusten balin baute, bautela desmadere desmadre pixkot, pues, emendik ere laguntzen alzaio, bildu azienda, pasatu makina denei, rezenso bat egitea, eta raten duguna, pues, bain azienda biltzen dutelaik, aprobetxatu rezenso bat egiteko, eta aldea ordenadoren paratzeko, gero elduen urterako ja gauzakongi goteko. Hori da, enpresatan edo fabriketan bezala, ba, inventario bat urtean behin bederen egitea ez da gizkiz. Pues bai, e, beharrezkoa da, gainera erran duguna, pues, gero igual pasatzen aldire izpezioneak, laguntzen gatikan, eta bueno, hortako dena ongi goteko, zehazin dagoen, eta baita ere, pues, anez kasotan, bi bilarritako ditatikan bat falta balin bada, pues, bere duplikadoa, bertzearen duplikadoa eskatzeko. Ba horrela, xe, ba bintzat, Badakiu beste zenbait gauza gehiago, identifikatzia ezinbestekoa da zenbait aziendatan, modu batera edo bestera, eta bueno, ba ikusiko dugu etorkizununean nola joaten den, baina bueno, segura eskile poliki-poliki dana identifikatzen joaren dire, eta azkenean ba zuek duzun bezala ez, dan hono berrez izanen da. Eskerrik asko josu eta beste bat arte. Bai, Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi